Beno, gorkoan anaieratze bat ospatu duzue, azalegu zu pixka bat zeinekin anaieratu zarete? Bueno, anaieratze eguna ospatzen dugu. Anaieratuta ja badamaskigu urte desente. Aurrena anaieratu ginean Zizurkila aduna eta asteazu El Salvadorreko Segundo Monteseko komunidadearekin. Eta orain dela 3 urte Bilabona ere juntatu zen anaieratzea horretara. Orduan urtean behin, maiatzaren azkenengo larunbatean ospatzen dugu anaieratze egun hori. Ikusi dugu kanpoan bai musika bai giroa prest duzuela, azaldugu ze pixka bat zerra gaurkoan antolatu duzuena ospatzeko? Begira, ja bada 3. urtea antolatzen degula, hasi ginean Zizurkilen, eginda, bueno, aurten 4. izango da. Asteazun, lego urtean adunan eta urten Bilabonan, 4. herria bezala anaieratuta gaudela, eta bueno, hemen antolatzen da egun osako jaia, ezta? Honekin hasiko gineake errezibimentu instituzionala eginez, baina gero ikusi dezuen bezala kanpon dago, bueno, musika, umeentzako jokuak, herri baskari bat, bertsolarik, dantzarik, eta egun pasa dago gaur hemen hegoaldiarrekin, jendea animatzen dugu etortzea. Ikusi dugu beraientzat figuratxo bat edo ere eman diezuela, ez? Bai, bueno, nik uste hori herri bakoitzak oparitxo bat ematen diegu rekuerdo bezala edo, eta Bilabonan gaudenez, hemen pelota oso berezkoa da Bilabonan, eta horren rekuerdo bat izan da jarri zaiena. Zorte ere izan duzu eguraldiarekin, ez? Orain kanpoan ospatzeko ere eguraldi politia atera zaizue? Bai, nik uste hegoaldi honek asko laguntzen dula horrelako ekitaldi bateako, eta jendea animatzen dugu lehen esan detan bezala, etortzea egun pasan Bilabonara.